Finantzak diruaren mugimenduarekin lotutako jarduerak dira. Urrun izan dakizkiguke, baina diruaren mugimendua gure egunerokotasunaren parte da. Pentsatu duzu zer gertatzen den zure diruarekin bankuan sartzen duzunean? Printzipioz bankuak, gure aurrezkiekin, interes tasa bat lortzearen truke dirua beste pertsona den enpresa batzuei mailegatuko die. Aurrezkia eta kreditu beharraren arteko bideratzailea zen. Hala ere, gaur egun, banku gehienen helburua mailegatzen edo inbertitzen duten diruaren etekinik handiena lortzea da. Espekulatuz eta haien eragina kontuan hartu gabe. Egoera horren aurrean, 70. hamarkadan hainbat pertsona taldeek aurrezki eta mailegu taldeetan antolatzea erabaki zuten, onura sozial eta ekologikoa lehenetsiz. Baina ez onura ekonomikoa. Horrela, printzipio etiko eta solidarioak dituen banka bat sortzen da, non dirua bitarteko bat den eta ez helburu bat. Eta zeintzuk dira printzipio horiek? Bat, interes komuna. Bere helburu nagusia gizartearen ongizatea da. 2. Diruaren xedea. Finantzatutako proiektuek gizarte eta ingurumen ebaluazio bat gainditu behar dute. 3. Diruaren jatorria. Ez dira onartzen zalantzazko jatorria duten funtsak. Ez da gizartearentzat eta ingurumenarentzat kaltegarritzat jotzen diren pertsona edo enpresenak ere. 4. Proiektu kolektiboa. Bazkideek modu horizontalean eta pertsona bat, boto bat printzipioarekin hartzen dituzte erabakiak. Horrela, gizarte zibil antolatuaren parte hartzearen eta lurralde bakoitzean sustraitzearen aldeko apostu egiten da. 5. Diruaren erabileraren balioa, gardentasuna, zifrak eta finantzaketak argitaratuz, gobernu ona, ekitatea eta harremanak dituzten kolektiboekiko tratu ona funtsesko balioak dira erakunde hoien kudeaketan. Utopikoa iruditzen bazaizu ere, printzipio horiei jarraitzen dieten hainbat finantza erakunde etiko eta solidario daude. Hala nola, COP57, Fiare Banka Etikoa, Oiko Kredit, Fonredes edo Refaseko erakunde elkartuak, finantza alternatiboen eta solidarioen sarea. Hoiekin eragiketak egin ditzakezu, zure aurrezkiak gordailutu edo aldaketak sustatzeko parte hartu. Deskubritu.